Katalunia-Eskeretortzagatik. Hirugarren azalpen horretan gurekin dugu Koldo Etxeberria, berez Arrasatekoa, baina lankidea dugu, laguntza zerbitzuetako lankidea. Alako horrek botan doren, bastakit, ja, zelan pangodan kontu hor. Eraketak, aktualizazioak zentzu zabalenean, hor da, web guneen aktualizazioak, bigarrenik, web bigarrena mundu horretan geldi dagoena desagertzen dara, ez da, eta ez duela inoako etorkizunik, eta jendea normalean, bastante azkar, naskatu itena da. Bueno, ba, interneta sortu zenetik, webgune berri mordoa sortu da, milioi kadira webguneak eta eundaka milioi horriak daudenak interneten. No, teknologi berri ugari sortu dira ere. Lehen HTML hutsean idatzitako horriak eta erabiltzen ziren gauzak esateko, gaur egun oso ohikoa da, aurkitzea, ba, flashekin eginiko animazioak eta banete bestein bat gauza, formulario, web horri osoak ere egiten dira flashean, dinamismo desente eskaintzen dutenak eta oso nahiko erakargarria sortatzen direnak. Azkenik, webaren hau da internetaren funtsare aldatu da. Eta aldatu da, eta nabarren gainera azken urte hauetan web 2.0 agertu denean, hitz horrekin lotutako teknologiak agertu direnean. Esaldi luze xamarran gira danak Wikipediatik aterata daude. Esan nahi zuet, euskal eu-wikipedia.org-etik aterata daudela, eta hala da jendeak definitzen duena, osea web 2.0 bezala. Jendearen parte hartzean eta informazio elkartrukatzean oinarritzen diren interneteko web zerbitzuak dira. Talde honetan zailkatu daitezke webgune sozialak, komunikaziorako tresnak eta forsonomiak. Forsonomia, lehen komentatu dudan bezala, etiketak dira. Spaces eta, bueno, Microsoftek ere kaleratu duen Live Space, egon ez goberatzen oso ondo nola duen bere izena, dira tokiak eta lan, jendea izena ematen du eta bere esku jartzen da belogak egiteko aukera, bere argazkiak bertan argitaratzeko aukera, gustuko duen musika edo liburuen zerrendak eta lako gauzari jartzeko ere bai. Musikako talde asko ere erabiltzen dute, bai, Spaces, tokia, eurek eginiko musika argitaratzerik ez dutenez, bertan argitaratzeko eta jendeak ezagutarazteko zen olako musika egiten dutena. Horrek izango ziren webgune sozialak, baita Flickr ere, edo Picasso-ren komentatu dugun bezala, edo eta Delicious, interneteko gogokoenak edo gogokoak eta lan konpartitzeko aukera ematen duena, eta horrela, bidez, tokik pilo daude, halako gauzatara dedikatzen direnak.